Afrika, kontinente beltza. Zibilizatu gabeko kontinentea ere deitua, hirugarren mundua. Herrialde zibilizatuen laguntza behar duena. Kolonialismo garaitik egonda herrialde zibilizatu horien menpe, esklabu. Eta garai hartatik gaur arte mantendu du Afrikar herriak, aske izateko asmo sendoa. Garapenerako laguntzaren eta karitatearen itzurapean, zauriaren azala baina ez da estali. Kontinenteak barren-barnean duen zauria zabalik mantentzen du. Herrialde zibilizatuen dominazioa, hau da, gobernu kapitalistei sobratzen zaizkien ogi pusketak eman, katez lotuta mantentzen dituzten bitartean. Joan den mendearen erdialdetik aurrera hasi ziren Afrikako deskolonizazio prozesuak, arrazismoaren, esplotazioaren eta dependentziaren katetatik askatzeko asmoz. Sobietar Batasunaren sorrerak eta Bigarren Mundu Gerran lortu zuen garaipenak eragin nabaria izan zuen Afrikako nazio askapen mugimenduetan. Afrikako herrien askapen nazional eta soziala medio eta kontinentearen batasuna oinarri, panafrikanismoaren ideiak indar berezi hartu zuen. Filosofia berri honen sortzailetako bat izan zen Thomas Sankara, Burkina Fasoko gerrillari eta presidentea hila. Herrialde kapitalista eta imperialistek, Afrikaren behar izan dute beti euren garapen amai ezinarekin jarraitzeko. Horretarako, kolonialismotik imperialismorako jauzia eman zuten. Esklabutzatik esplotazioan oinarritutako lan harremanetara. Beti ere, Afrikako baliabide naturalak eta lan esku merkea erabiltzetik lortzen duten etekina, Estatu Batuar eta Europar transnazional handien poltsikoetara bideratuz noski. Afrika kontrolpean izateko estrategia ez da berria. Batzutan inbasio militarren bidez gauzatua, eta beste batzutan kolpe leunak ditutakoen bidez. Horretarako sortu zuten Estatu Batuek hain zuzen, Afrikon komandoa. Indar armatu jankien besoetako bat, deskolonizazio prozesuen garaian sortua. Ezezaguna eta isilua bada ere, Estatu Batuek komando paramilitar honen bidez egindako lana luzea da. Hasierako estrategia, nazio askapen mugimendoi aurre egingo zien disidentzia eta bestelako talde paramilitarrak sortu, finantzatu eta armatzea zen, antolakunde iraultzaileen aurkako gerra zikina sustatuz. Bitartean, Estatu Batuek gobernu txotxongiloak eta diktadurak sortu zituzten, ahalik eta estatu gehien Estatu Batuen orbitan mantentzeko, eta bide batez, bertako baliabide naturalak ustiatzeko. Garapenaren eta demokraziaren izenean, Estatu Batuar eta Europar transnazionalak ezartzea presasko kontua izan da beti. Afrikar herriaren aurkako esplotazioa bermatzeko eta Afrikako baliabide natural aberatzak lapurtzeko. Transnazionalekin batera, base militarrak ezartzen joan dira herrialde ezberdinetan, NATO erakundea horretarako baliatuz. Imperialismoaren kontrolpetik kanpo geratzen diren herrialdeen aurkako estrategia ere, argia izan da hasierako momentutik. Desegonkortasuna sortu, kontrairaultza bidez gobernu txotxongiloak eratzeko. Azken urteotako Libia eta Siriako kasuak argigarriak dira oso. Libian, panafrikanismoaren ideologa bilakatzen ari zen Gaddafi presidentea, boteretik kentzea lortu zuten kontrairaultza bidez. Gaur egun, herrialdea suntsiturik utziz. Luandako genozidioak edo Angola, Mozambike zein Kongoko gerra zibilek imperialismoaren estrategia berari erantzuten diote. Munduko mineral baliotsuenen lurraldeak dira azken hauek, ase kasualitate. Kongoko inbazioan, esaterako, Afrikako lehen mundu gerra diturikoan, inplikaturiko 7 herrialdetatik 7 eman zizkien armak eta laguntza militarra Estatu Batuek. Kongok nazionalizatze prozesua hasi zituenean, jankien titere ziren Ruanda eta Ugandako gobernuek abiarazi zuten gerra hau, koltanez beteriko lurraldean, kasualitate hutsa beste behin ere. Herrialdeen ezegonkortzea erlijio gerren finantzazioan ere oinarritu dute.
Boko Haram taldearen sorrera kasu. Bere finantzazioa, Erresuma Batutik eta imperialismoaren alde lerrokatutako Saudi Arabiako gobernuen eskuetatik irten dela frogatuta dago. Libiako errebelde deitutako mertzenarioei ere amak eman zizkietean herrialde hauek 2011an. Hau guztia egiten ari ziren bitartean, Afrikar herria laguntzen ari zirela zioten Estatu Batuek eta Europar Batasuneko agintariek. Garapenerako laguntza bidali izan dute beti, gobernuz kanpoko erakundeen bitartez. Afrikan sarraskia egiten duten gobernu berek finantzatzen dituzte dikae horietako gehienak. Euren aurpegia zuritzeko, beti ere, ikuspuntu asistentzialista, humanitarista, paternalista eta eurozentrista batetik lan eginez, noski, eta herrialde imperialisten sistema politiko-ideologikoa inolaz ere zalantzan jarri gabe. Afrikomek, ordea, kanpo etzai garrantzitsu bati egin behar izan dio aurre azken urteetan eta egin beharko dio hurrengo urteetan ere. Mundu mailan, Estatu Batuei eta Europar Batasunari hegemonia ekonomikoa irabazten ari dion BRICS blokea, Brasil, Errusia, India, Txina eta Hego Afrika zeratua indarra hartuz doa Afrika presiatuan. Bestelako harreman ekonomikoen bidez lortzen ditu Txinak bereziki bere transnazionalen kontratuak. Banku Mundialak eta nazioarteko diru funtsak behartutako murrizketa eta interes altuekin alderatuz guztiz ezberdina. Hegemonia posible berri horri aurre egiteko, Estatu Batuek estrategia aldatu behar izan dute, eta kontinentearen desestabilizazio politiko-militarra da indarrean dagoena. Horri erantzuten dio bereziki Boko Haramen sorrerak, eta Libia, Nigeria edo Maliko gerrek ere. Kaosa sortzea bihurtu da Afrikomen hildoa. Txinaren harreman ekonomikoak egitea galarazteko. Herrialdeak saritzea beste estrategia bat izan da. Sudanen baitako Darfur eskualdearen independentzia esaterako, herrialdearen zati bat kontrolpean izateko sustatu zuten. Txinaren hegemoniari aurre egin eta baliabide natural aberatzei beste euskada bat emateko. Mundu mailako hegemonia aldatuz doan honetan eta imperialismoaren ofentsibak aurrera egiten duen honetan, Afrikan, panafrikanismoaren ideia indarra hartuz doa berriz ere. Imperialismoari, zapalkuntzari eta rasismoari aurre egiteko, hainbeste urtetako pisua duten kateak hausteko eta Afrika batu eta aske bat lortzeko asmoz. Inperio zaharren katetatik askatu ziren modu batean independentzia lortuz, baina inperio berrien esku daude orain. Benetako askatasuna lortzeko bide bakarra bigarren independentzia lortzea da. Latinoamerikako herrien borroka eredu hartuz, imperialismoari hortzak erakutziz. Egun Burkinan Fason bezala. Tomas Sankara panafrikanistak zioen bezala, imperialismoarentzat garrantzitsuagoa da kulturalki dominatzea militarki baino. Dominazio kulturala zabalagoa da, eraginkorrena eta gastu gutxien exijitzen duena. Gure egin beharra norbere mentalitatea deskolonizatzea da. Iraultza gure baitan hasten da.